Ertzaintzak abiatutako ikerketa baten harira Guardia Zibilak 3 gizonezko identifikatu ditu. Horietatik 2 adin txikikoak gainera, neskak adin txikikoak ere pornografia edukiak zabaltzera bultzatzeagatik, behartzeagatik hori esango du ikerketak. Neska hauek 12 eta 15 urte artekoak dira eta Araba eta Gipuzkoan bizi dira antza, egiten zutena zen, eduki pornografikoak zabaldu sarean, milaka jarraitzaileren aurrean eta trukean, telefono mugikorrak edota markako arropak jaso. Hau jakin eta gero, nolabait kezkatuta edo beldurtuta, Vanessa Pereirorengana jo dugu, aurretan erabei laguntza emateko, zeuk esan zerbitzuko teknikaria. Vanessa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Vanessa, oso deigarria da, kasu honetan biktimak erakartzen zituztenak eta baita biktimak eurak adin txikikoak dira. Atentzio eman digu, baina gian uste duguna, baina ohikoagoa da hau? Bueno, gaur egun ohartu behar gara azkenean adin txikikoak sare sozialetan hartuta daudela eta bertan ibiltzen dira. Lehen agian geure garaian, esaten ziguten, arriskuen inguruan, ez hartu ezakite, ez ezagunen oparirik, ez da auzo horretatik ez joan edo kontu zibili, baina gaur egun azkenean nik uste beldurra dauela eta ez jakintasun asko, eta orduan haiei aholku hauek emateko edo kostatzen zaigu edo mesfiantza dugu, eta azkenean goera hauek eman daiteke. Haiek ez dakite zelan egin, batzutan sartzen dira jakin gabe eta behin sartutak daudenean ez dakite zelan irten, ez? Ohikoa da, baina, Zer ikusia daukate halako jokabidek pornografiaren kontsumo gero eta goiztiarragoekin? Izan leike, baina nik uste azkenean badela batez ere interneten munduan edo teknologien munduan, zila berriak ez dira, ez dauela, pentsatzen dugula haiek dakitela gauza guztiak eta prebentzioa mantentzen dutela eta ez dakit, euren nortasun digitala zaintzen dutela eta askotan ez dakite. Benetan ez dakite. Agian badira oso trebeak kapetan edo bideojokoetan, baina berez segurtasuna hitz egiten ari bagara, askotan ez dakite edo pentsatzen dute, kontrolatzen dutela eta azkenean hankasartzen dute. Eta zer egin dezakegu gizarte bezala, guraso bezala? Adin txikikoek barneratu dezaten, ulertu dezaten, azken finean sarean, euren buruen, euren gorputzaren irudi horiek zabaltzen badituzte, kontrola galduko dutela, ulertu dezaten. Batez ere, garrantzitsuena bada familia artean komunikazioa sustatzea. Azkenean, haiek ulertu behar dute, mundu berri baten sartzen direla, edo, naiz eta ezaguna izan, anonimotasuna dela eta askotan guk pentsatzen dugu, baina pertsona ezberdinekin ari gara hitz egiten, ez? Naiz eta lagunen profila ikusi edo askotan badoz beste pertsonak atzetik pardun prebentzioa sustatzeko, nik uste garrantzitsuena dela familiarteko komunikazioa. Haurei hurbildu, galdetu, interesatu, zertan zabiltza, zelan jokatzen da honetara, edo bakizu zelan egiten dan ezaki zer, haiekin klima hori jorratu. Eta behin hori izan da, nik uste errazagoa dela haiek euren galderak edo proposatzeko edo larritasun egoeratan egotekotan, zeuei gurasoengana jotzeko zuzenean, batez ere, hitz egitea eta saiatzea ulertzen, ez dakitela gu pentsatzen dugun baino hainbeste, ez? Vanessa, eta demagun gertatu dela, euren borondatez edo amarruen bitartez, adin txikiko horiek sexu edukiak zabaldu dituztela sarean, eta nola azaldu behar diegu, mundua ez dela amaitzen, eta nola egin behar diegu aurre kontuari? Zorionez, hemen gaude zeuk esan zerbitzuetako profesionalak, baina gero hitz egitea berriro haiekin, baina aholku bila aholkuak behar badute gurasoek edo, jo aldute 111 zenbakira, guk gaudela bertan, baina batez ere garrantzitsuena da ez harritzea, saiatzea
osea, nervioa kontrolatzen, haiek be, beste modutan hartzeko, ez? Osea, zeuk esan duzun modun, ez da mundu amaitzen, osea, aukerak daude, eta batez ere, deitzea gure ganabe, gure baduzue, hitz egiteko, pizkat lasaitzeko, egoera ulertzeko, eta gero ertzaintzako delitu, zan da, zibernetikoseko, osea, brigadara jo dezakete, eta haiek, egingo dute ikerketa eta saiatuko dira harrapatzen egin dutenak, osea, erasotzaile horiek, kontenidua edo zabaldu den gauza, amaitzen horrekin edo, eta gidapena egiten gero ja familiarekin, eta salaketa jarri behar izatekotan edo, haiek egiten dute prozesu hori. Alako kasuak jasotzen dituzu, ez da, Vanessa? Zelan, barkatu? Alako kasuak jasotzen dituzue? Bueno, hainbat kasu, azkenean telefonoaren gaiak edo heltzen zaizkigun deiak arlo desberdinetatik etortzen dira eta pila bat tema edo jorratzen ditu, baina bai kasuak eman dira. Ikus dezakezue gainera, pasan egunean azaroaren 21, gure sare sozialetan eskegi genuen artikulu bat, El Correo egunkariarenak, nun jartzantzak esaten zuen detektatzen ari zirela pederastia edo kasu hauek handitzen ari zirela. Batez ere 12 eta 15 urte bitarteko adingabekoekin, ja jaisten ari dela urte bitarte hoi, baina nabargarria da, azkenean ikusten dugu ja txikitatik hasten direla mugikorrekin, adibidez Instagram, sare soziale honetan, suposatzen da, kontua irekitzeko edo profila irekitzeko 14 urte baino gehiago izan behar dituzula, eta denok dakigu azkenean adingabekoak sartzen direla, 12, 14, txikiagoak direnak, eta orduan, saiatzea pizkat, kontrolatzen zelan, nun sartzen gara, zelan egiten dugu, eta pizkat hildo horretan. Vanessa Pereiro, zeuk esan zerbitzuko teknikaria, benetan mila esker haurekin bat egiteagatik eta gai komplikatu honen berri emateagatik. Urren arte. Eskerrik asko. Agur, saio.